Egunon guztioi, egunon kamara atzean zaudeten profesionalei. Hirugarren urtez kaleratu dugu aurten ere, enpresei zuzenduta dijo. Por tercera vez hemos sacado adelante este plan de ayudas para las pymes que dimos a conocerlo completamente la semana pasada y vamos a desarrollar 3 sesiones para su presentación hoy, lunes y martes, en los que expondremos detalladamente todos los programas. A lo largo de estas 3 sesiones queremos presentar 93 programas que son los que se gestionan en nuestro departamento durante este año 2023. En total son 600 millones de ayudas que se plantean con el objetivo de incrementar y mejorar la competitividad del tejido industrial vasco. Esan bezala, 83 programa dira, 600 milioiko zuzkidura daukate 2023-rako, eta helburua da gure enpresa eta industrien lehiakortasun handitzea. Eta hain zuzen ere kontuan izan behar da, transizio global hirukoitz batean sartuta gaudela, eta Euskaditik heldu behar diogu horri. Transizio digitala, energetikoa, klimatikoa eta baita noski erronka demografikoa ere eragin handia edukitzen ari delako gizartean eta osasun mailan eta beraz pertsonen kudeaketan eta zainketan 3 lan egun hauetan zehar eta telematikoki jarraitu ahalko dituzue, ikusiko dugu nolako neurriak egongo diren gure egoera hobetzeko, industria konektatu eta moderno batean, lagundu deskarbonizazio industrialeko prozesuetan, gure ingurunearen hobekuntza bilatzeko eta aldaketa klimatikoaren mehatxuei aurre egiteko eta oro bat talentua erakartzeko gure enpresetara. Programa guzti hauen artean, hainbat esparru lantzen dira IGIG eta teknologia, berrikuntza, ekintzailetza, eraldaketa digitala, garapen industriala, transizio energetikoa, nazioartekotzea, garapena, landa eremuan, lehen sektorarentzako laguntzak, bioekonomia, ekonomia zirkular eta enpresentzako programak. Este va a ser la primera sesión, como he dicho, y en este caso vamos a tratar sobre la tecnología e innovación, para lo que contamos con el director el lunes. Trataremos sobre energía y sostenibilidad, los programas que tratan la energía y la sostenibilidad, y el martes abordaremos el primer sector y la industria también alimentaria. Igualmente, también las actividades económicas que quieren promoverse en el ámbito rural y en el ámbito pesquero. Así que vamos a intentar hacerlo de la forma más rápida posible, siempre con la voluntad de aclarar todas las dudas que os puedan tener al final de cada sesión. Más o menos contamos ya con la participación de unas 2.000 empresas que se han apuntado, por lo que queremos agradecerles previamente su colaboración. Muchísimas gracias, por lo tanto, y de ahora en adelante les dejo con Estíbaliz Arnaiz y con Alberto Fernández y Leire Madiaraga, directores del área correspondiente. Gracias, buenos días. Tal y como ha dicho la consejera, formamos la dirección de tecnología, innovación, promoción también. Para ello contamos con Alberto Fernández y Leire Madariaga. Y tal y como se ha señalado, este año también hemos empezado a poner en marcha esta dinámica porque consideramos que es muy importante que lleguen nuestras ayudas a todas las empresas vascas. El área que presentamos hoy es muy amplia porque incluye ámbitos diferentes, entre los que cabe destacar la I+D,
el de desarrollo económico, la tecnología, la innovación y la base tecnológica y la transformación digital. Y tal y como van a explicar Alberto y Laira, tenemos una oferta muy potente de ayudas con 29 programas y diversos servicios con 249 millones. Gaur aurkezten dugun, beraz, arloa oso zabala da, bertan, hainbat arlo jorratzen dira, ikerketa eta garapena, berrikuntza, ekintzailetza teknologikoa eta eraldaketa digitala. Gure ustez, ezinbestekoak baitira denak gure enpresen lehiakortasuna handitzeko, enpresa guztiena handi txiki naiz ertain. Gainera, uste dugu, esparru hauek funtsezkoak direla, Sailburua Andreak esan duen bezala, dauzkagun 3 erronka handi hoiei heldu ahal izateko. Trantsizio hoiek markatzen dizkigute Europatik, eta hor daude teknologiko digitala, energetiko klimatikoa eta sozial sanitarioa edo gizarte eta osasun mailakoa. Gure helburua 2003 honetan, 23 honetan, iazkoaren berdina da, ezin zen bestela izan. Hau da, ETE 2022 programan sartu dezadun helburu berberak, alegia, helburu hauek dira guztiz garrantzitsuak eta honako hauek dira. Euskal enpresa gehiagok, gehiago eta hobeto egin dezaten, Euskal enpresa gehiagok berrikuntza gehiago egin dezaten eta hobeto, Euskal enpresa gehiago digitalizatzea eta eraldaketa digital seguru baterantz joatea eta gure ehundura enpresariala ahalik eta gehien azitzea kalitatezko enplegua sortuz. Hauek dira gure helburuak, badakigu handinaitsuak direla, baina helburuak markatu behar ditugu, erronkak markatu behar ditugu eta hoiei aurre egin. Gure politiketan jarraitasuna izateak aukera ematen digu emaitzak lortzeko, eragina edukitzeko, gure helburuak ebaluatzeko eta beharrezko balin bada berrorientatzea edo norabide berritan jartzea. Gauzak honela, gure enpresek honetan jokatzen duten papera, Euskal enpresen papera oso garrantzitsua da. Badakigu PYME-entzat, ETE-entzat, enpresa txiki eta ertainentzat, bide hau zaila dela, baina Sailburu Andreak askotan esan duen bezala, ez dugu nahi bi abiaduratan dagoen ehundura industrial bat egotea, behar dugu denak elkarrekin joatea abiadura berberean. Erakunde publiko bat garen aldetik, behartuta gaude zuei laguntzeko eta gure babesa emateko. Baina hori egiten dugu batez ere benetan sinesten dugulako. Sinesten dugu gure industrian, euskal industrian eta gure apostua sendoa da bide horretan. Paperean dena jarri daiteke badakigu, baina gure estrategiak berme asko ditu, hainbat berme dituelako batetik, bidea markatzen diguten estrategia batzuk, hor dago Industria 2025 plana, PCTI 2030 delakoa, 2024 ekiltzailtza bultzatzeko plana eta Euskadiko eraldaketa digitalerako estrategia 2025. Horrekin batera, ahalegin ekonomiko handi bat ere badago, paperarekin batera. Guztira, 23 programa ditugu, gaur aurkeztuko ditugunak, eta 6 zerbitzu konkretu, esandako 4 esparru horietan. Eta guztia ia 242 milioiren laguntzarekin, gehienak diru laguntzetara bideratuak. Teknologia TI ia 208 milioi euro pasa, berrikuntzarako 6 milioi terdi, erakeldaketa digitalerako ia 22 milioi, ekintzailetza teknologiarako 4 milioi terdi, eta guztira ia 242 milioi euro I proiektuak bultzatzeko. Alberto eta Leire gehiago, zehaztasun gehiagorekin kontatuko dituzte. Eta hirugarren osagarri bat, lehenago esan dudan bezala, gure estrategia guztiaren lagungarri, maila handiko, mailarik oneneko giza talde bat daukagu. Eta gobernu espri eta eragile desberdinetatik, BRTA edo BIC dialakoetatik aterata, denak enpresen esku egongo gara, edo zein behar duzuelarik ere.
tenemos por tanto todos los elementos para que todo esto salga bien. Así que muchísimo ánimo y cuenten por favor con nosotros. Muchas gracias. Les dejo con Alberto y Leire. Muchas gracias por tu introducción, Estíbaliz. Buenos días. Nuevamente queremos agradecerles a todos ustedes por participar en esta jornada de presentación de las ayudas. Soy Alberto Fernández, director de Tecnología e Innovación. Eta, esan bezala, bi materia hauetako diru laguntza lerroak azalduko dizkizuet. 5 programa aurkeztuko ditugu. Eta 3 programa. Hain zuzen ere, berrikuntzarako, laguntzarako. Helburua, hain zuzen ere, IGGI proiektuak bultzatzea da gure enpresetan, uste dugulako lehiakortasuna handituko duela, bai zuentzat eta bai gure herriarentzat. Produktu, zerbitzu, prozesu berritzaileak izatea da laguntza hauen helburua, hain zuzen ere. IGGI volumen handitu nahi dugu eta enpresa gehiago sartu berrikuntza arlorrean. Horretarako ETEak ahalik eta gehien erakarri nahi ditugu, behar diren laguntza tresnak emanez, apostua eginez berrikuntzaren alde. Orain aurkeztuko izkizuon programak diseinatuta daude Euskadiko teknologia bultzatzeko, jasangarritasunen oinarrituta eta zientzia eta garapenen oinarrituta. Funtsezko ikerketa eginez, gure zientzia eta teknologia zentroek protagonismo handia izango dutelarek, IGGI enpresarial unitateak, unibertsitateak, eta ikerketa industriala, garapen esperimentala eta berrikuntza gure enpresak benetan protagonismoa izan dezaten, beti ere beraien beharrai begiratuz kasuetan aukera daukagu eta irten bide lehiakorrak emateko, azitzen jarraitzeko eta lanpostu gehiago eta hobeak sortzeko. Horretarako beharrezkoa da ezagutza sortzea eta transferitzea konektatuta egotea. Horretarako ibilbidea hasiko dugu. Teknologian lehendabiziko programa Azitek da. Programa bat baino gehiago da. Hemen batez ere IGG alorreko proiektuak bultzatu nahi ditugu. Lehiakortasunerako gakoa direlako. Bi eratako ikerketak garatu nahi ditugu. Bi laguntza hildo berezi ditu, izare lehiakorreko IGG proiektuak, produktu berriak, prozesu eta zerbitzu garatzeko eta zientzia eta teknologian oinarritutako enpresa berriak sortzeko. 100.000 euroko aurrekontua izaten dute. Gero, izare estrategiko IGG proiektuak. 3 urterako 4 milioi aurrekonturekin. Horretarako, Euskadiko enpresa egitura behar dugu, esan bezala 4 milioi euro ditu eta ikerketa motaren arabera, 125 eta 50 bitarteko laguntzak lortu ahalko dira. Deialdirako 80 milioi euro izango dira, urtarrilean hasita martxoaren 16 arte. Lan eskua sartzen da, baita ere laguntza hauetan, bai eta kanpoko gastu batzuk ere bai, ebaluaketa irizpideak, proiektuen merituan oinarrituta eta inpaktu ekonomikorako potentzialean. Azitek joan den urtean, 1000 proiektutarako proposamenak izan zituen eta horietatik 800 inguru onartu ziren. Fitxan ikusiko duzue, bai nolako referentziak dauden ere eta baita laguntzeko moduko pertsonak ere bai. Beraz, hor dauzkazue gure lantaldeak lanerako. Guretzat, programa honek FEDER funtsen kolaborazio daukate eta beraz eskartzekoa da Europako diru laguntzak jasotzea. Beste espazio bateragoaz, teknologia IGG delakoan, beste 3 programa aurkeztu nahi dizkizuet, kontuan izanik zein den gure sarea.
beti ere potentzial handia dagoelarik euskal jarduera ekonomikoan proiektatzea lortzeko. Emaitek, elkartek eta azpitek. Kasu honetan laguntza ematen zaie zientzia, teknologia eta berrekuntzarako euskal sareko ikerketa kooperatiboko ikerketa zentroi eta fokuan hitzeko teknologia zentroi jarduera ez ekonomikorako. Hortarako finantziazioa esleituko zaie, beti ere daukaten jarduera globalaren emaitzak aztertu eta ebaluatu ostean. Programaren helburua da emaitzak eta gaitasunak hobetzea eta merkatura bideratzea eta horretarako IG jarduraren baliokate osoan lan egitea 2030 Euskadiko zientzia, teknologia eta berrekuntza planaren espezializazio eremuetan etorkizuneko ikuspegiak dituzten ezagutza berriak eskuratzen jartzen du fokoa. 76 milioiko zuzkidura dauka, ekainean abiatuko da irailera arte. Elkartek. Programa honek zientzia, teknologia eta berrikuntzako euskal sarea osatzen duten ikerketa garapen eta berrikuntzako erakundek egindako elkarlaneko ikerketa egiteko laguntza ematen du. Hainbat esparrutan sartzen gara Euskadiko 2030 zientzia, teknologia eta berrikuntza planen jasotako espezializazio esparruetan. Barkatu fitxa ez dut ondo ipini. Lehentasunezko esparruak markatuta daude eta erreferentzia bezala erabiltzen dugu. 3 laguntza hildo egongo dira batetik, lankidetzan egindako oinarrizko ikerketa proiektuak, zientzia, teknologia eta berrikuntzako euskal sareko eragileek elkarlean egindakoak, gutxienez 1.000.000 euroko aurrekontu eduki behar dute, eta proiektu bakoitzeko 50.000 euroko laguntza izan daiteke. Bestalde, industria potentzial handiko ikerketa proiektuak. Berez, funtsezko ikerketa orientatuko eta industria ikerketako proiektuak eta trakzio ahalmen handia dutenak izan behar dute. IG enpresa unitateetan oinarrituta, euskal sarean oso ordezkatuta daude. Urtean hitzikoak izan daitezke eta proiektu bakoitzeko gutxienez 400.000 euroko aurrekontua eta parte hartzen duen erakunde edo urte bakoitzeko 50.000 euroa behar dute. Hirugarrena da, interes bereziko ekintza osagarrintzako laguntzak. Interes bereziko ekintza osagarritzat hartuko dira, kasu honetan eskaintza, eskaria, bitartekaritza organismoek eta zientzia, teknologia eta berrekuntzako euskal sareko edapen organismoek esklusiboki garatutako eskaintza eta eskari teknologikoaren arteko bitartekaritza proiektuak egiteko. Beraz, ezagutzaren sorkuntza eta bestetaratzea da helburua. 39 milioi euroko zuzkidura dauka, eta azkenik azpitek daukagu, beste programa, 3. programa, kasu honetan, joan den urtean, izan zen lehendabiziko urtean zuzen ere, proiektu pilotu bat eduki genuen, hau izango litzateke 3. urtean, eta IG-ren ikerketarako laguntzak osatzen ditu. Kalitateko baldintzak pertsonak dira eta gero azpiegiturak bestetik. Eta programa honetan kalitateko ikerketa egiteko emaitzako betzeko eta inpaktu zientifiko teknologikorako, ekonomikorako eta sozialarako behar den ekipamendu zientifiko teknikoa erosi, instalatu eta guneratzeko laguntzak dira. Ekipamendu zientifiko teknikoa honako hau dela ulertzen da IG jarduera garatzeko behar diren baliabide fisikoak, ekipoak eta instalazioak, oda behar diren baliabide fisikoak dituen barrutia. 5,6 milioi ditu eta martxora arte egongo da zabalik. Osatuko dut teknologia lorra beste programa batekin. Hau da, hain zuzen ere, enpresen ikerketa esparrutara pertsonak esartzeko. Kasu honetan, bikaintek da, 5,6 milioi ditu. IGG proiektuen garapenerako laguntza bat da, doktore titula duten ikertzaileek sartzeko eta industria doktoregoak egiteko. Bai Euskal Autonomia Erkidegoan egon edo bertan ekoizpen instalazioa duten enpresetan, bai zientzia, teknologia eta berrikuntzaren euskal sareko zenbaitaketetan.
Hala, laneratzeko bide emango da, beren lanbide karraren hasieratik eta Euskadiko ekoizpen egituraren lehiakortasun handituko da, hartan talentua sartzearen ondorioz. Bi laguntza hildo berezi ditu. Esan bezala, EAEen dauden enpresa guztientzat zabalik dago, eta guretzat oso garrantzitsua da ulertzea pertsona hauek ikerketa metodologia garatuak izan behar dutela, doktoreo ikasketak beharrezkoak baitira ikerketaren mundurako, batez ere zientziaren egoera ezagutzeko, jakiteko nola gainditzen diren egoera horiek eta nola kontrolatzen diren baita ere. Balebide garrantzitsuak dira, talentu garrantzitsuak dira gure enpresentzat, zientzia eta teknologian alorrean lehiatu nahi dutenentzat. Besterik gabe berrikuntzaren esparrura nator. Esan bezala berrikuntzara pasatuko gara, orain 3 programa aurkeztuko dizkizuet, elkar elikatzen dutenak, Innobideak, Innokonexio, Azinnova eta BDH Konexio. Berriro ere, esan behar dut, berrikuntzan, konpainiaren edo enpresaren barruan erreferentziak dituenak izan behar duela. Hau da, lagundu nahi dugu prozesu eta produktuen hobekuntza, beti ere aldaketa izanik referentzia nagusia, enpresa bera izanik referentzia nagusia, eta merkatuan implantatzeko eta arrakasta izateko. Berez, berrikuntza lanaren azkenengo etapak dira, merkatuko estrategiak garatzeko, eta programa hauek beraz fase horretara begiraak inda daude. Innobideak Innokonexiorekin daukau, 3 milioi euro inguru, berrikuntza proiektuak egiteko, erakundeetan berrikuntzaren kudeaketa eta sistematizazioa finkatzen laguntzeko eta horrela EAEko enpresa berritzaileon oinarria handitzeko. Jarduena arloak dira berrikuntza produktuak, ondasunak eta zerbitzuak, berrikuntza negozio prozesuetan, baita Europako Batzordeak sustatutako ikerketa eta berrikuntzari buruzko deialdien esparruan proiektu proposamenetan parte har dezaten bultzatzea. Hemen, Europako programetan parte hartzea bultzatu nahi da, beti ere IGG-GIB-ko emaitzak babestu eta balorezatzeko, eta azkenik erakundean kudeaketa aurreratua lortzeko, kudeabide delakoaren bitartez. Fitxan, topatuko duzue. Con las call de proyectos de I+D, de tecnología, de ciencia, proyectos que tendrán apoyos o que... Proiektu batzuk, 150 arteko laguntza eskainiko dutenak, eta 250.000 euro enpresa bakoitzeko. Proiektu hau ez da minimitan sostengatzen eta metagarria izan daiteke. Irailera arte zabalik egongo da. Eskatzen dizuet, proiektuak balin badauzkazue, aurkeztu ditzazuen, azkar agortu daitekelako aurrekontua eta ulertu behar duzu zenbat eta azkarren aurkeztu hobe izango dela eta hobe ebaluatu ahalko dela baita ere. Azinnova programa hau iniziatikoa da, konfiantza handia ematen diguna, helburua da ete gehiagotara iristea, ete gehiago ekartzea berrikuntzaren esparrura, espezieko laguntzak dira, zuzen ere, enpresen berrikuntza bultzatzeko, produktuetan eta negozioaren prozesuetan berrikuntza txikiak sortzen dituzten mikroproiektuak eginez, inpaktu handikoak eta konpainietan epe laburreko emaitzetan gauzatzen direnak.
Jardun arloak dira, kudeaketa ekonomiko-finantziarioa, barneko administrazio prozesuak, ekoizpena, logistika, pertsonak, bezeroak, merkatu berriak eta produktuak. 5 langile edo gehiagoko enpresentzat dira, Euskadin kokatuta daudenak, eta industria jarduerak, industriari lotutako zerbitzuak, informazioaren eta komunikazioen gizartekoak, logistikakoak eta handizkako merkataritzakoak garatzen dituztenak. Kudeabideren eta foru aldundien eta euskaliten arteko lankidetza estrategikoa daukagu Innobaskekin eta tokian tokiko garapen sarekin. Agenda hauek benetan bikainak dira gure laguntzak bideratzeko eta etara iritsi ahal izateko Euskadiko txoko guztietan. Minimis araudian oinarrituta dago, eta ondoko emate bat egiten da. Gutxi gorabehera 2,7 milioiko laguntza emango dira hemen. Bukatzeko berrekuntzarako Basque Digital Innovation Hub Connection delakoa 850.000 euroko zuzkidura izango du. Kasu honetan, manufaktura enpresetako produktu eta zerbitzuen diseinuen eta garapenean teknologia digitalak eta jasangarria sartzeko laguntza bat da. Aktiboen gaineko bideragarritasuna, aholkularitza eta laguntza teknikoa aztertzeko proiektuen bidez, honako eremu hauetan robotika malgua eta elkarlanekoa, fabrikazio behigarria, zibersegurtasuna, makina konektatuak eta bar. Garatutako proiektu hauek, sailburu ordeak esan duen bezala, Spirirekin lankidetzan gabiltza, ahalegin handia egin da, aktibo teknologikoak metatzeko, azken batean teknologia batzuk dira epe motzean erabili daitezkenak enpresentzat eta teknologia bideratzen dutenak enpresetara modu azkar batean eta modu eraginkorrean gainera. Ez dut ondo gogoratzen zenbakia, baina 200 aktibo teknologiko baino gehiago batu dira hemen. Eta benetan programa honetan azkenengo urte hauek erabateko arrakasta izan dugu, 80 proiektu baino gehiagorekin, digitalizaziorako, fabrikazio aktiborako, benetan konexio handi bat dago gure helburu teknologikoen eta enpresen beharren artean. 2 lan lerro izango ditu, esan bezala, garrantzitsua da esatea, programa izan daitekelako ekintza plan bat egiteko, hau da, teknologia horiek barneratzeko ahalmena handitzeko helburuarekin, edo baita ere kontzeptu proba bat egiteko erabili daitezke. Kontzeptu proba bat oso garrantzitsua da erabakiak hartu ahal izateko. Beraz, animatu zaitezte programa hau ahalik eta gehien erabiltzeko. Nire aldetik bukatuko dut, bakarrik esan, galdetu, fitxetan dauzkazuen pertsonei, benetan guretzat oso pozgarria da, zuekin enpresekin etzekin ahal izatea, eskerrik asko, orain Leire Madariagan, nahi duzunean. Gracias, Alberto. Buenos días, es un placer para mí estar aquí con ustedes. En nuestra dirección nos ocupamos del área del emprendimiento y por otro lado de la transformación digital. Antes de empezar con los programas quería dar una serie de informaciones. En ambas áreas desarrollamos 2 tipos de iniciativa. Por un lado tenemos programas que funcionan dentro de unos determinados plazos y luego servicios que están abiertos a lo largo del año y que por lo tanto no tienen ningún plazo. Y en los programas verán ustedes que hay una diferencia en la organización de la ayuda. Hay unos plazos en los que se eligen los que cumplen los criterios y luego la resolución que está abierto hasta cuando se termina el dinero. Como ha dicho Alberto, y la Sailburu, el Gobierno y SPRI colaboran como un único equipo y como verán los proyectos y servicios, bueno, les voy a empezar a explicar. Crear nuevos proyectos basados en la tecnología es prioritario y para ello sigue siéndolo para poder desarrollar políticas de ayudas al emprendimiento y el desarrollo de la investigación en Euskadi. ¿Qué es lo que hemos conseguido hasta ahora? Pues hemos conseguido poner en marcha la nueva plataforma App Euskadi Plataforma con el Gobierno vasco, SPRI y la Diputación Foral. Es una plataforma que ofrece una información valiosa a las startups y a todos los agentes del ecosistema
situando a Euskadi como un hub avanzado de emprendimiento. Startup App Euskadi plataformak ikuspegi zehatz bat ematen du Euskal Startupei buruz, hor sartuta darek azeleragailuak, inkubagailuak eta inbertsoriak ere bai. Plataforma interaktibo eta dinamikoa da, zeinetan datuak aldatzen baitira, informazio berrian oinarrituta eta dauen informazioaren arabera. Datu bat eman nahi zu, eta azken 10 urteetan Euskadi 2.200 enpresa teknologiko baino gehiago sortu dira, 125 aktibo dira, 110 ez, eta orain plataforma eguneratzen ari gara eta animatzen zaituztet kontsultatzeko. Tenemos una serie de ayudas en el que forman parte más de 100 agentes con la promoción de proyectos innovativos en todas las etapas. Es una red pública-privada cada vez más completa, más dinámica, conectada y bien valorada por las propias empresas. En este sentido, contamos con la participación de las Diputaciones Forales y el Gobierno Vasco, en el que los nuevos proyectos desarrollan diferentes etapas de crecimiento y con una importante oferta de instrumentos. Y hoy precisamente vamos a hacer un repaso de los instrumentos para el 2023 y sin más vamos a hacer la presentación de los programas de ayuda, 7 programas con una dotación de 4,5 millones de euros y presentamos 2 nuevos programas nuevos. Zehaztasunetan sartu baino lehenago, gustatuko litzaidake esatea, guretzat ekintzailetzan 6 etapa betetzen direla, lehendabizi aukeraren sorrera, gero bideragarritasunaren azterketa, 3. martxan jartzea, 3. hasierako hazkundea, gero sendotzea eta azkenik merkatura sartzea. Programa eta zartu hauek laguntza eman nahi die 6 etapa hauetan. Hasiko naiz ekintzaile programarekin. Hau da, programa tradizionala, espalditik gabiltza lanean, 10 urte baino gehiago, eta ikusi dezazuen nolako dimentsioa daukan, esango dizuet azkenengo 10 urte hauetan, 1.700 proiektu onartu direla, beraz urtero 154 izan daitezke, eta 29 milioiko dirulaguntzak eman dira programa honen bitartez. 2 fase ditu, lehenago aipatu ditu denetako batzuk, lehendabizikoa bideragarritasun plana bultzatzeko, 30.000 euro arteko laguntzarekin, eta hasierako hazkundea laguntzeko 180.000 euroko maileguarekin, topera. Hau laster irekiko da, urte osoan zabalik egongo da, joan den urtean 151 proiektu onartu ziren. Aurtengo berritasun bat da beste programa bat, ekintzaile plus izenekoa, 1.000.000 euro izango dituena, programa berri honen bitartez, hasierako martxan jartzeko prozesu horretan laguntza eman nahi dugu. Gehienez ere 1.000 euroko diru laguntzak emango dira, eta baita pertsonen sarrera ere finantzatu nahi dugu, badakigulako azken boladan zailtasunak daudela horretarako. Eta 3. proiektua, programa, familia honen barruan, barnekintzaile deitzen duguna da, intraemprendimiento, erderaz izango litzateke, ekintzaile programaren barruan egon da sartuta, baina azkenengo 2 urte hauetan erabaki genuen programa espezifiko bat ateratzea, barnei ekintzailetzaren barruan ikusgarritasun gehiago emateko, eta mezu bezala esateko oso garrantzitsua dela barne ekintzailetza, 2. urtea da, esan bezala,
Eta zertan da desberdina, kasu honetan sartzen dugula konsultoria, aurretiazko konsultoria bat, diruz laguntzeko, etapa hau sartzen dugu, noski ekintzaileak berak hautatu dezake, hortaz hasierako fasean, edo aukeren sorrera fasean kokatzen da. Behin bide horretan sartuta, da proiektua, barnekintzaile proiektuan sartzen denen, urrengo faseetan bat gatoz ekintzaileko lehen eta bigarren faseekin. Bideragarritasun planean eta sendotzean, joan den urtean 31 proiektu onartu ziren, guztira 700.000 eurorekin. Goazen, orain, ez nahi zalako orden logiko bat jarraitzen, ari, ikusi dugulako itinerarioak halako logika bat eduki behar duela. Datorren urtera begira behar dago hau hobetu beharko dugu katalogoan. Eta orain, goaz Bind 4.0 iniziatibara. Kasu honetan, ibilbidearen azkenengo fasean gauda, da merkaturatzeko fasean. Momentu honetan, garatzen ari gara, 7. urtea, edo 7. edizioa. Gutxi gara bera uztailetik hasita abiatzen da, datorren urteko uztailera arte. Lortu dituen emaitzak esan dezaket 80 enpresa traktore ditugula Euskal Herrian. Iniziatiba honetan, orain arte 440 proiektu garatu dira, 160 startup hautatu dira. 3.000 hautagaitza izan eta gero, eta 7 milioi terdiko kontratuak sortu dira. Ekintza hau startupei laguntzeko dago. Lehenago esan dako enpresa traktorekin kontratatzeko batetik, eta gero azelerazioa etapa lortzeko. Duela 2 urte, zenbait berritasun sartu ditugu, Bind 4.0 honetan, klasteren bitartez, eta aiei ere laguntzeagatik eskerra nahi diegu. ETE-etara ere zabaldu dugu, ETEak, hau da enpresa txikitarteinek ere euki dezaten aukera, dinamika honetan, hau da ekintzailetza irekiaren dinamikan sartzeko, Bind Plus ere abiatu nahi dugu, berrikuntza irekirako sarbidea azeleratu nahi duten entzat, eta gero beste proiektu bat ari gara egiten, 7 sozietate publikorekin, era honetako startupak kontratatu ahal izateko. Eta orain beste 2 tresna garrantzitsura pasatuko naiz, finantzaketari begira, oso garrantzitsua delako finantzaketa, ekintzailetzaren munduan. 2 tresna hauek etapa desberdintakoak dira, lehendabizikoa Basque funtsa izenekoa da, berau hasierako hazkuntza etapan kokatzen dugu, berez funts hau kapital arriskuko gure sozietateak kudeatzen du, enpresa sortu berrientzat da, 3 urte baino gutxiagoko enpresak badira, eta bataz beste 1.000 euroko finantzaketa ematen da, joan den urtean 7 operazio egin ziren. Beste tresna, finantzaketarako beste tresna, ja sendotze fasean gehiago kokatzen dena, aurrera izenekoa da, elkargirekin batera egiten duguna, enpresa helduagoentzat, 50 eta 250.000 bitarteko laguntzekin, joan den urtean, guztira 8 operazio garatu genituen. Eta azkenik, eta berritasun bezala, aurtengo berritasuna, alde batera utzita ekintzaile plus programa, zera da, erronkak 2030, edo retos 2030 proiektua da, proiektu pilotu bat, honen bitartez, ekintzailetzaren euskal ekosistema sustatzeko eta hobetzeko asmoa duten proiektuak laguntzea du helburua. Kasu honetan, nolako ekintzak lagunduko ditu, jardunaldiak, sensibilizazio kanpainak, eragileen arteko lansaioak, nazioarteko elkartrukeak, era guztietako ekintza berritzaileak bultzatu nahi ditugu,
eta proiektu honekin finantzatu nahi dugu, edo lagundu nahi dugu, gutxi gora bera, 10 bat iniziatiba desberdin, edo ekintza desberdin. Eta honekin bukatzen dut, beraz, ekintzailetza atala, y mi segunda área es la transformación digital. En este caso, según los expertos, en el año 2026, las empresas que consigan la innovación digital conseguirán más de un 25% de los ingresos generados por las empresas a partir de productos, servicios o experiencias digitales. Las diferentes agendas digitales preparadas por el Gobierno vasco hasta ahora han supuesto grandes avances en la digitalización de la administración de toda la sociedad vasca. Si nos comparamos con el área de la Unión Europea, Euskadi se sitúa en una posición avanzada en la digitalización de su economía y de su sociedad, tal y como muestra el índice de sociedad digital y la economía europea. Es un dato que utiliza la Unión Europea para hacer una medición comparativa del desarrollo de los países. Martxoan onartu genuen estrategia hau teknologia berriak sartzeko. Palanka teknologio batzuen bitartez, hainbat sektorera begira, bilatzen da administrazioan prestazioak handitzea, batez ere enpresen kasuan, hain zuzen ere inguruan gertatzen ari diren aldaketei hobeto erantzun ahal izateko. Hor daude, adibidez, adimen artifiziala, konektagarritasuna 5G, ziberseguritatea, interoperabilitate publiko-pribatua, datuen estrategia, edo kompetentzia edo gaitasun digitalak. Eta geroago esango ditudan programekin batera, ari gara baita ere laguntzen zenbait ekinbide berezi, BCSC, BAIC delakoa, adimen artifizialerako zentroa, data center publiko-pribatu bat adizenekoa nahi dugu sortu, talentu eta gaitasun digitalak bultzatzeko. Bestalde, prozesu honetarako ere, ibilbide bat sortu dugu, sentsibilizazioetik hasita, prestakuntzarekin jarraituz, esperimentazioarekin segituz, gero diagnostikoa eta erabakia hartuz, eta azkenik proiektuen ezarpenerako laguntza. Esta trayectoria de transformación digital reúne justamente todos los programas de ayudas que van a gestionar el Gobierno vasco y SPRI, con un total de 22 millones destinados a estas 14 iniciativas en 8 programas y 6 servicios. Hemen ere ez du, orden egokia jarraitu, behar da. Hasiko gara adimen artifizial aplikatuaren programarekin. Programa hau 3. urtez bultzatzen dugu. Eta, imaginatuko duzuen bezala, adimen artifiziala gero eta piso handiagoa eukitzen ari da, hainbat eta hainbat esparrutan. Bataz besteko diru laguntza 50.000 eurokoa izaten da, eta 22. urtean 113 proiektu lagundu genituen, 113 aurkeztu ziren oto zen da, eta 72 lagundu genituen, guztira bakoitzeko 100.000 euro. Bataz beste 50.000 euroko laguntza izan zen. Bigarren programa, enpresentzako banda zabal ultralastalaren programa da, 200.000 euroko zuzkidura txikiarekin, hala esango duzuen. Zergatik? Programa honek, hain zuzen ere banda zabal ultralastaleko sareak bultzatu nahi ditu, poligono industrialetan, eta gaurron 984 poligono baldin badaude, bakarrik 4 daude zerbitzurik gabe. Beraz, azken ondarren programa bat deitzen diogu honi, enpresei laguntzeko delako eta ez operatzaileei laguntzeko. Askotan interes gutxi izaten dutelako ondarroiei zerbitzuak emateko. Beraz, enpresa pribatuen elkarteak edo taldeak aurkeztu daitezke, joan den urtean 27 proiektu aurkeztu ziren eta 19 onartu genituen. Ez diru kopuru handiekin,
programaren arabera. Hirugarren programa, zerrendan dagoena, 5G, enpresen 5G delakoa da, hau ere berria da, hirugarren urtea da, egia esateko, ikusten ari gara asko kostatzen ari dela 5G erabilera industrian bultzatzea, telefonoetan bai esaten dugu, batez ere seriak deskargatzeko edo internetetik gauzak deskargatzeko, baina guk noski gure departamentutik uste dugu 5G ezinbestekoa dela industriaren garapenerako eta gure industriaren lehiakortasuna bultzatzeko, baina behar da teknologia oraindik hasi berri xamarra da, eta aurten aldaketa txiki bat sartu dugu programa honetan, izan ere onartuko ditugu garapen esperimentaleko izaera pixka bat daukaten enpresentzako proiektuak ere bai. Baina beti ere helburua izanik ekintza hauek 5G erabilera industrian bultzatzeko. Proiektuaren uneko 75 lagunduko dugu, 1.000 euroko mugarekin, joan den urtean, 7 proiektu jaso genituen eta 3 onartu genituen, espero dezagun aurten aldaketa txiki honekin laguntza gehiago eman alizatea, enpresa gehiagorentzat. 8 proiektuetatik urrengoa, Smart Industry deitzen duguna, 4.0, berez programa tradizional bat da, izen aldatu diogu, behar bada ezagutzen duzu Basque Industry 4.0, orain Smart Industry deitzen diogu, Alberto esan duen teknologia eta berrikuntzaren esparru horretan, berez merkaturako transferentzia azeleratu nahi du, aurten ere zabalik dago zerbitzu enpresentzat, beti ere merkaturatze laguntzak eman alizateko, joan den urtean 22 proiektu aurkeztu ziren, eta 20 onartu ziren. Goazen, orain Industria Digitala programara, hau ere aspaletik daukagu eta ezagutzen duzue, programa orokorra da, mundu honetara, aldaketa digitalaren mundu honetara sartzeko programa nagusia izaten da, eta gure pozerako demanda handia dauka, 6,1 milioiko zuzkidura dauka, joan den urtean 746 proiektu aurkeztu ziren, 699 onartu ziren, eta batzuk gelditu ziren aurten emateko, dirua gastatu zitzaigulako. Hainbat kontzeptuk jaso dezaketa laguntza, hor dauzkazue, bakoitza alako muga bakoitza batekin, eta batazbestearen laguntza batazbestekoa 20.000 euro izaten dira, eta programa honek onarpen zabala lortu du. Beste programa bat, urte batzuk ere badituena, 5 deialdi izan ditu, industriaren zibersegurtasunerako programa da, orain arte 1000 proiektu baino gehiago lagundu ditugu, 9 euroko laguntzekin, eta ikusten ari gara interes handia dagoela esparru honetan, logikoa den bezala, zibersegurtasunarekin zerikusi duen guztia garrantzi handia hartzen ari delako gure enpresetan, baita administrazioetan ere bai, noski. Laguntzaren 50 ematen dugu hienez ere, 18.000 euroko mugarekin, eta espero dugu ziberseguritatea sendotzea Euskal Herrian, teknologia egonkorra izan dadin. Azken programa esparru honetan, aipatu nahi duen azkenengoa, hobeto esan da, baina bigarren urtea ere baduena, joan den urtean izan zen berria. Gaitasun digital profesionalen zerbitzuko programa da. Denok ulertzen dugu gure enpresek eduki behar dutela gaitasuna, digitalizazioa barneratzeko, teknologia berri guztiekin hain zuzen ere, joan den urtean arrakasta handia lortu zen, aurrekontua agortu zen, 1,5 milioi arteko zuzkidera du, laguntzak ematen dira
16 elkarte bitartekorentzat, enpresa bakoitzak aukeratu dezake 16-etatik bat, halako metodologia baten bitartez, Jaurlaritzak eta Sprik eta Europako estandarretan oinarrituta, ez dugu txapelaren azpitik atera, izaketan leku guztietan, Europan erabiltzen den metodologia bat, diagnostikoak eta asesoramenduak eman nahi ditugu profil profesional digitalak aurkitzeko erakundetan, enpresetan. 16 bitartekaritza horiekin, espezieko laguntza ematen da, ez diru laguntza, berez bitarteko enpresa horiek ematen dituzten zerbitzuak bultzatzen dira edo finantzatzen dira, joan den urtean zenbait proiektu gelditu ziren lagundu ezin da, eta aurten espero dugu zabaldu ahal izatea eta arrakasta edukitzea. Eta bukatzeko, esparru honetan, aipatu nahi nuke programen barruan, programa bat berria dena, Cloud programa deitzen dena da, datuen segurtasunera begira, lagundu nahi diogun enpresei emigratzeko kanpoko cloud zerbitzuetara, delako odei ospetsu hori, hain zuzen ere eraginkortasuna handitzeko asmoz. Oraingoz ezin dizuet datu gehiegirik eman, berria delako programa hau, gehienez 30.000 euroko laguntzak emango dira proiektu bakoitzeko, eta uste dugu etorkizuna hemendik datorrela, eta beharrezkoa dela hori bultzatzea. Eta azkenik, zerbitzuak ere aipatu nahi ditut, 6 esan dut direla, lehendabizikoa da Byte It txartela, zertifikatu digitalak egiteko, Byte aurreratuena da, gaitasunak ebaluatzen ditu. Hain zuzen ere, profesionalak gaitu nahi ditugu lanpostuetarako, eta orain OPetan ere baloratzen ari da. Bigarren lekuan, beste zerbitzua, asko maite dugun zerbitzua da, bereziki maite duguna, hain zuzen ere, eraldaketa digitala lortu nahi duelako mikro ETE-etan eta autonomen kasuan. Hau da, ETE-ek zailtasunak baldin badituzue askotan evoluzionatzeko eta gure mezu guztiak jasotzeko teknologiaren garrantziari buruz, mikroenpresak askoz ere zailtasun handiagoa daukate. Beraz, teknologia aholkularitzako zerbitzu bat da, mikroenpresentzat, kasu honetan implantalariak deitzen da, 10 urte daramagu zerbitzu honekin, uste dugu oraindik ez dela oso ezaguna behar bada, batez ere mikroenpresen kasuan, animatzen zaituztegu ezagutzera, baina 10 urte hauetan, 13.000 eskatzailetik gora izan ditugu, 11.000 enpresa baino gehiago sartu dira zerbitzu honetan, 155.000 soluzio sartu dira eta 627 tailer teknologiko garatu dira. Beraz, posible da zerbitzu honetara heltzea eta beste hanka prestakuntza da, hau da ikastaroak ematen ditugu, 431 eta 4.500 ikasle edo parte hartzaile izan genituen. Zailtasuna konplexutasunean aurrera eginez, batez ere gaitasun digitalaren alorrean, baditugu baita ere profesionalentzako zerbitzu batzuk, parke teknologikoetan kokatuak, TIC hornitzaileekin lan egiten dugu, startupekin eta freelance batzuekin, eta zentro hauen bitartez ikastaro batzuk egin ditugu, joan den urtean hainbat 251 ekintza egin ziren, 7.300 personaren parte hartzearekin. Eta kontzientziazio honen barruan, badugu azkenengo zerbitzua, barneteke teknologikoa deitzen dena, hemen talde txikietan ematen ditugu sentsibilizazio kanpainak teknologia batzuekin,
koste txikia dutenak, baina diru laguntza ematen dugu horretarako. Azken mezu bezala, esango nuke gure asmoa ez dela prestakuntza ematea, baizik eta sentsibilizazioa lortzea teknologiaren garrantziari buruz. Eta azkenengo gauza, azkenengo zerbitzua beto esan da, aipatu nahi nukeena eta honekin bukatuko nuke nire aurkezpena, Metaposta izeneko zerbitzua da. Metaposta berez zerbitzu doaneko bat da, enpresa baten bitartez eskaintzen duguna, konfiantzazko zerbitzu digitalak ematen ditu, oso garrantzitsua da datuak segurtatzea, eta kasu honetan enpresanan bitartez segurtasuna ematen dugu ziurtagiriak emateko orduan eta zaintza elektronikoan dokumentuentzat. Gogoratu pandemian ezin ginela mugitu eta denok beharrezkoa genuela, enpresa askok behar izan zuten zerbitzu mota hau eta boom handi bat egon zen pandemia garaian. Momentu honetan 210.000 buzoi ditugu eta 5 milioi baino gehiagoko bidalketak egiten dira, duela 10 urte hasi zen Esperiaren eskutik eta benetan animatzen zaituztet alta hartzeko, benetan segurtasun hori bermatuko zaizuelako. Y ahora sin más, bueno, pues vamos a terminar recordando, como ha dicho Alberto y el Sailburu, llamad, preguntad, escribirnos, mandarnos mensajes para hacernos las preguntas que consideréis oportunas. Muchas gracias por vuestra atención. Eskerrik asko, Leire. Gracias, Leire, Alberto. Gracias a todos ustedes también por estar aquí enfrente. Como han dicho Leire y Alberto, en cada página, en cada programa, van a encontrar una ficha con todos los datos de contacto. Así que cualquier duda que puedan tener ustedes o cualquier clarificación que necesiten, por favor contacten con nosotros. Detrás habrá siempre uno o una técnica y, como digo, intentaremos responder y aclarar todas las inquietudes o preguntas que nos puedan realizar en cualquier momento. Así que, repito, muchas gracias. Hasta el próximo día.